izango ditugu herrietan. Zertuak ofizio ostean, antzaldi pixka bat erromeria buskat, gero ondartzara joango gara lotara eta zurfeatzen ibiliko gara. Zer duzue lagunok? Belak zabaldu eta gure portuak ezagutu. Ametxe egiteko lehioak. Gau giro ederrean izarrak ikusi eta haien izenak asmatu. Baratzean, patata piperra eta tomatea jaso. Herrietako jaiak aprobetxatuz, gure herriak eta kultura ezagutu. Edo ondartzara joan eta ondarrarekin gazteluak egin. Edo udako temperatura epelari euskar. Esperimentu berriak asmatu. Edo baratzean, letxuga eta porrua landatu. Edo herriz herri dabiltzan bertsolariekin, plazaz plaza ibili. Udarako zenbat plan. Bai, zuek ere lagunok gauza pila egin ditzakezue. Badakizue, non? Irrien lagunen, udalekuetan zerainen. Gure egunerokotasunean, naturarekin elkarbizitzen jolastuko gara. Gau bela ederrak egingo ditugu irriekin ez kantan eta dantzan. Eta herrietako jaiak aprobetxatuz, taula gainera igoko gara. Kantu eta dantza, han eta piratekin parrandan. Jaikiroko emanaldi bereziak egingo ditugu. Eta baita gure antzeslanak ere. Laguntasunaren sekretuak, irri-herrianitz. Bai, baina badakizue lagunok kontuan izan. Bero asko egite badu, urrasko asko edan, eta sasoiko fruta jan. Eta eguzkipean egon barbazarete, krematxua eman. Bai, eta astu gabe oso